Grabatzen ari garen unean eguerdiko ordu biak izateko 4 minutu falta diren honetan, Lizeagak eta Sant Estebanek APZ-etxea eta Landaren aurka Antiguako pilotalekuan atzo jokatu zuten norgehiagokaren analisia egingo dugu. Gogoratu behar da, Antiguako txapelketaren hirugarren jardunaldia izan zela atzo, eta promesen partida lau pilotari hauek jokatu zuten. Garaipena APZ-etxea eta Landarentzat izan zen 22 eta 16ko emaitzarekin. Gogoratu behar da aurrekoan Irribarriaren eta Gabirondoren aurka 22 eta 20 irabazi zutela APZ-etxeak eta Landak, aldiz Lizeagak eta Sant Estebanek lehenengo partidua zeukaten atzokoa barkatu, eta 22 eta 16 irabazi zieten APZ-etxeak eta Landak, eta honen bestez matematikoki finalerdietara sailkatu dira APZ-etxea eta Landa, eta Irribarriak eta Gabirondok eta Lizeagak eta Sant Estebanek jokatuko dute finalerdietako txartela lortzeko partida erabakigarri hori. Honen bestez, partidaren analisiarekin hasteko lehenik eta behin esan behar da norgehiagoka hasieran bi aurrelariak ikeragarri asmatuz ikusi ditugula, eta ikeragarri asmatuz esaten denean, ikeragarri asmatuz da. Azkenean, nik uste ikuslearentzako ezin dela gustagarriagoa izan bi aurrelari ausart, bi aurrelari aurrean bukatzen dakitenak ikustea. Ezin da ezer gustagarriagoa egon pilotan ikuslearentzat. Egia da atzelariek erakustaldia ematen dutenean ere ikusgarria dela, baina aurrelariak hortantoak amaitzen eta ezker gantxoz eta dejadaz eta hori ikuslearentzat ezin ikusgarriagoa da, eta hori egin dute. Lizeagak eta APZ-etxeak azkenean aurrean tanto asko amaitu dituzte eta partida zera oso berdindua joan da. Bestalde esan behar da, Unai Landa lehengo astean baino hobeto ikusi genuela atzoko egunez. Lehengo astean behar bada pilota batzuetara eta jartzea gehiago kostatu zitzaion, pixka bat frontoia ere txiki geratu zitzaiola esan daiteke. Atzokoan ez, atzo benetan partida bikaina egin zuen goitik behera, eta benetan hori ere aipatzekoa. Eta atzelaria orain Unai Landa aipatu dugu, baina bi atzelarien artean aldean dirik ere etzen egon. Sant Esteban ere oso egoki ikusi genuen, baina aurrelariak erremate gozez egon ohi diren bi aurrelari dira, bai Lizeaga eta bai APZ-etxea, eta horren ondorioz biek ala biek tanto asko asmatu zituzten eta zorionez gehiago asmatu zituzten ikuskizunarentzat, baina galdu ere egin zituzten, eta horrek noski kondenatu egin zituen. Eta esan dugu partida hasiera horretan oso berdinduta joan zirela, bi aurrelariak asko asmatuz, bai ezker gantxoz, bai zabalean tantoak eginez, baina gero bigarren zatian 15 eta 11 jarri ziren aurretik APZ-etxea eta Landa, eta hori egin batean Lizeagaren prezipitazioaren ondorioz izan zen. Azkenean astigartarrak hor tanto batzuk nahiko nabarmen galdu zituela esan daiteke, pixka bat oso prezipitatuta jokatuaz, tanto batzuk ekidin zitezkeenak, ez, eta gainera duen ahalarekin nik uste atzo etzuela behar bezain beste baliatu duen ahal hori pilota atzean jarri eta gero aurrean bere buruari aukerak sortzeko, eta 15 eta 11 joan ziren horretan, hortxe joan zenia partida guztia. Gero partidaren azken zatian ere Lizeagak asmatu zuen, baina hortikan aurrera APZ-etxea eta Landa erraz ez dugu esango, baina partida oso egoki eraman zutela iruditzen zait, eta honen bestez bigarren garaipen honekin finalerdietan izango dira APZ-etxea eta Landa. Ikusiko dugu ze bikoteren aurka, oraindik ere ligaiskan partida batzuk geratzen baitira Antiguoko torneo honetan, baina kontua kontu horixe. APZ-etxeak eta Landak 22, Lizeagak eta Sant Estebanek 16, hauxe izan da partida honen inguruan esan behar genuen guztia. Hurrengoan gehiago izango duzue Kirolunea YouTubeko kanal honetan, bitartean ongi izan, agur.